honekin amaiera emango diogu mintegiari, Idoia Etxeberria, Petra Elzer, Jokin Uranga eta, bueno, isa urtero moduan, Jaime Altuna aukiko dugu gurekin, así que, bueno, ni oso lasai nau, badakitxo ondo jungo dala. Hori nahi duzu benian hasi. Bueno, zuten da, eguerdion, bueno, azteko, eskerrak ematea eta hori berriz onbidatzeagatik. Niretzat lehen urten esan nuen, baina niretzako ja erritua da, udaberriko erritua da, Ibarrean etortzea, udazkenean etortzen naiz ere, baina, bueno, udaberrian etortzea tegi honetara eta gusto-gustoa etortzen ez, beraz, eskerrik asko. Denbora askorik ez zaigu gelditu, orduan, zorionez esan behar duen ez zegoela denbora asko gelditu, ze justo bi gazte etorri hitz egitea eta denbora pila jandute iratita julen, ez? Eta Imanolek, ez, jandute pilo bat, baina, bueno, poztekoa da, ze normalen olako mintegietan, esperientzia da, asko hitz egiten dugula, bestei buruz, kasu honetan, gaztei buruz, eta migratzaiei buruz, baina Petrak esan duen bezala, ia gazterik ez dagoen foro batean, bai? Bueno, bintzat, bi gazte etorri diala, ondo, badaude beste bi, Koldo eta hane dauzkagu, Koldo justu, ja, baina, bueno. Eta azteko, esaldi, oraintxe, salontan dagoen gazteenak, handagoen zea, enarak oraintxe esan diten esaldi batekin hasi nahi dut, eta da, gaztea eta euskalduna izatea kriston gurutzea da. Hori da, enarak atatzen duen ondorio gaurko saioak entzun da bero, ez? Boruzten, ni ados nago erarekin. Bueno, hemen dauzkagu, hori, Jokin Uranga, Petra Elzer, Idoia Etxeberria, niretzako ere pozgarria da hiruekin egotea, ze, bueno, eskertzekoa da egiten duten lana, bai Ueman egiten duten lana, bai Petrak eta bere elkarteak 10 urte hauetan egin duen lana, nire ustez, eskertzekoa da. Baina gaur bereziki eskertu nahiko nuke ahotsaken lana, dakizunez udazkenean sari bat eman zioten, Abadi sari eman zion Aldundiak, eta, bueno, uste, rekonozitzea merezi dula urte guzti hauetan egiten ari dian lana eta egingo duten segurazki. Eta, bueno, jazta, ziko gara. Mai inguruaren mekanikari buruz, ni galdera batzuk prestatu ditut, baina beti bezala erdia baino gutxio botako ditut, demorari batko emango, baina nik hasieran 3 galdera planteatuko dizkiet, eta jarraian ez dut itxoingo bukara arte zuek hitzeiteko aukera izateko. Nik galdera banegingo diet beraiei, baina gero ja mikrofonoa zuen esku geldituko da, hori, nahi badezue beraiei galderak luzatzeko, edo hitz egin duten beste pertsonak, hemen daudela, beraiekin edo zuen iritzia emateko. Beste urtetan nola egin dugu eta oso aldatera da, beraz, gaur ere gauza. Orduan hasteko, Jokinekin hasiko naiz. Jokin, eta galdetuko dizut, martxoaren 3an, berrian Jon Sarasuari elkarrizketa bat zioten, eta berak planteatzen zuen datorren belaunaldiaren zeregina, itziten zuen datorren belaunaldiari buruz zer da egokitzen zaion zeregina edo, eta berak planteatzen zuen lan eta bizi euskeraz, hori zala beraiei tokatzen zaien zeregina, ez? Bere ustez, euskeraren esparruan, gazten zikloa ez da izan gauzak sortzea, sortuta etorri zaizkie, berak aipatzen zuen egunkaria jentzat, ez da inoiz ametsa izan, edo herri telebistak, edo ikastolak, edo euskaltegiak, nolabaila eginak zituzten. Galdera litzateke ados zaude horrekin, eta zer abiatu beharko genuke belaunaldi berrien zeregin hori lan eta bizi euskeraz
lortzeko? Bueno, seguru askoi bai ez, sortuta etorri zaizkile gauza asko, baina noski dana ez da sortuta gongo. Oraindik egongo diera gauzak sortzeko, ez da? Ikastolak sortu zituzten haiek ere, ez zuten amestuko egunkari bat, ez zuten pentsatuko egunkariarekin edo, bai, gero torri dira, oraindik ere egongo dira gauzak asmatzeko. Nik uste dut gazteei eskaini behar dizkiegula espazioak. Espazioak zer egin nahi duten, beraiek erabaki dezaten, ez da? Baina, nik uste dut euskalgintzak bere burua berrasmatu ez dakit, baina berdefinitu behintzat egin behar duela. Ze askotan oso difuminatuta ikusten dut, bai helburu aldetik, bai eta gu akonplejatuta. Gazteek ez dute militatu nahi, euskalgintzak militantzia behar du, gurekin ez dute egon nahi, gu ez gara beraien erreferenteak. Erreferenteak ez dira pertsonak bakarrik izaten, borrokak ere izaten dira erreferenteak. Eta nik helburu aldetik eta oso abstrakto ikusten dut gaur egun euskalgintza, hau da, bai, Euskal Herria euskalduna lortu behar dugu, ze zaila. Helburu txikiak, tarteko helburuak, eta hor, gazteekin batera elkarlana egin dezakegula inongo dudarik ez daukat. Adibidez, ni Bertsozale elkartetik nator, ni Bertsozale elkartean hasi nintzen 14 urterekin, eta guretzat plazter handi bat zen Jose Agirrerekin, Imanol Azkanorekin edo Kristina Mardarasekin militatzea. Zergatik, oso helburu jakinen baitan kokatzen genuelako geure burua. Hau da, gure borroka zen, bertsolaritza den jardun horretan, gazteak, gazteentza saioak nola antolatu, txapelketa honetan parte hartzeko zer egin, ez dakit. Eta ikusten dut, euskalgintza pixkat gauzak orokorregi hartzen bezala. Euskaraldiarekin asmatu du, eta herrietan mugitu da, ez da? Euskaraldiaren betan, bai gazteak, bai zaharrak, eta nik usten dut espazioak eta esperientziak eskaini behar zaizkiela gaztei, eta, bueno, beraien lan egiteko modua errespetatu, eta irakaspenak eman eta hartu. Pixkat hortikan jarraituta, Petra, duela 2 urte Usurbilen euskera generoa jatorria eta klasea gurutzatzen diren lekuan izeneko jardunaldietan, jakinek antolatu zituen jardunaldietan, hitz, bere ustez eder hauek esan zenituen. Herri hau euskeraz irudikatu behar da. Gaur ere eman dituzu gako eta proposamen interesgarri batzuk, bere ustez hildo horretatik, baina zure ustez herri hau ez dugu irudikatzen euskeraz? Hau da, zertan nabaritzen duzun hori, edo nola egin beharko genuke, edo euskeraz irudikatzeko herri hau? Pistarik edo emango diguzu? Bueno, hasteko esan behar hitz hauek berez ez dira nireak, baizik eta jatorriz dira Amets Azaiu zenak, korrikan esan zituenak duela 4-6 urte edo igual gehiago. Eta niretzat hitz hauek ere oso garrantzitsuak ziren, eta hitz horietan pixkat borobiltxo hori oinarrituta dago, beko borobiltxoa, zeren, hortik abiatzen da niretzat, etorkizunerako norabidea, ez? Zein ikuspegia daukazu edo daukagu euskal gizartearekin, gu eta gure ingurukoak eta gure ondorengoak, ez? Eta, Jokinek esandakoa gazteak badaukate zer lortu edo nun militatu edo zer sortu, ados nago, baina gazte askontzat ere euskera pelmada bat da, eta hori nik neuk ere daukat 23 urte, gaur egun 23 ditun seme bat, baina bizi izan hemen eskolako garaian urtero etortzen ziren batzuk hitzegin euskera diskurtsoarekin, eta naiz eta bera euskalduna izan, euskalduna sentitu, eta bere lagunekin euskeraz bizi,
irudi zitzaion, egiten da euskararen inguruan, ez dakit zein historia, eta ez da berez nire hizkuntza naturala edo zerbait hitz egiten dena, baizik eta kriston sama jartzen zitzaien gainean. Eta uste dut zentzu horretan garrantzitsua da, hor irudikatze kolektibo horren barruan sortzea baloreak. Zein baloreak dauka euskal gizartea eta nola irudikatzen dugu gizartea, eta hor gizartea ere modernoa izatea, edo justo gazteak sortzen dute gizarte moderno hori. Gure belaunaldia izan zituen balore batzuk edo helburu batzuk, eta gero gazteak daukate beste motako musika, beste motako teknologia, beste harremanetan egoteko beste mota, eta gero nire gaiara bueltatuz gazteak ere jatorri ezberdinekoak dira, eta hortik aberastasun kultural edo eduki kultural ezberdinak dituzte. Eta gero gazteak ez dira bakarrik hemen bizi. Gure bizitza, nire kasuan Alemanian, eta hemen hasi zirenak, zaretenak, hemen gertatu zen batez ere, baina gaur egun askoz gehiago bidaiatzen da edozein adinean eskolarekin, gurasoekin, edo programa desberdinekin, askoz gehiago, eta mundua, sare sozialen bitartez mundua askoz gertuago dago, ez? Eta horren barruan zintitzea euskara dauka leku bat, eta euskal gizarte, euskalduna da gizarte mundu horretan kokatzen dena, eta euskararekin egin dezaket, eraiki dezaket gizarte bat beste bezain modernoa da, edo beste bezain zoritxarrez, globalizatua, edo beste bezain ezaugarri guztiak ditu beste gizarteak bezala, baina euskaraz. Eta usut horrek da pixkat irudikatze hori, ez? Irudikatu eta biakatu edo garatu. Txan nahi nun, irutzen zerela justo gaur hitz egin dezuen guztiok, bai hemen zaudetenak, eta bai azkeneko biak entzun ditugunak, bai Euskara Aventura edo Enigma biziaren adibideak, hori euskeraz irudikatzearena adibide garbia dira, ez? Programa guzti horiek, ez? Zerbait irudikatzea euskeratik abiatuta. Esan edatzen normalen askotan igual mezu ezkorrekin gelitzen geha, eta pixkate aipatzearren. Idoia, zaroan entzizueten elkarrizketa abadiesaria zala eta beste esaldi ederrau bota zen nuen, nora goazen jakiteko nondik gatozen jakin behar da. Zuen lanarekin nondik gatozen badakizue, ez? Egiten dezuen lanagatik, eta orduan galdera jakintza horretan oinarrituta litzateke hizkuntza kontuetan zure ustez nora goaz, edo nora joan beharko genuke. Hau da, zeri heldu beharko genioke datozen urteetan. Jokinek gauza batzuk aipatu ditu, zure ustez, zeri heldu beharko genioke datozen urteetan, euskara kontuetan. Nori erantzun saieko galdera bada. Nora goia zen eta nondi gatozen ez, aipatu dute Michelenak esate zuena ez, azkenean enigma edo izango litzakela gehiago biziraupena jatorria baino, eta nik uste dut biziraupen horren atzean badagoela identidadearekin lotutako zerbait, sentimentu batekin lotutakoa, azkenean euskara, hizkuntza bati oso lotutako herria da gura, ez? Euskalduna da euskara duena,
eta berdin du jatorria zein duen, ez? Euskalduna da Petra, ez? Gu bezalaxe. Eta, eta gaur egun, ikusten dugu, gazteek, erabilera eta ez zatozela bat, jakintza eta erabilera, eta askotan eskolatik kanpora ez dutela erabiltzen, eta nik hor bai ikusten dut behar bat, euskara sentimentuekin lotzekoa. Zuk esan duzun irudi hori, pixkat sentimentuekin lotzea, eta igual publizitatean egiten duten bezala, lehen produktuak lotzen zituzten ezaugarriekin, halako eta halako ezaugarria dauka, eta gaur egun sentimenduak saltzen dituzte. Kotxe hau erosita, zoriontsu izango zara, konpresa hau jantzita, libre sentituko zara. Igual guk euskararekin jantzeko zerbait egin behar dugu, modernoagoa izan dadin, sentimentuekin lotzeko, eta euskara abentura bada, adibidez, euskara abenturakoen bidetik, edo ez dakit, bai lehen adidez ikastolakan klandestinoetan eta hori modu natural batean gertatzen zen, euskara galzorian zegoelako edo arrisku bizian. Eta gaur egun hori lortzeko beste modu kontzienteago batean edo zerbait egin beharko genuke. Lehenengo ronda eginda zuen txanda. Norbaitek nahiago badu galdera idatzi paperean eta niri pasa hori ere aukera hori badezu, baina galderaren bat edo luzkinik, komentario bat edo norbaitek badu. Ez? Edo galderarik? Ez? Bai. Ni badut galdera bat, baina ez dut formatzen bukatu, baina bildurra nuen galderaren aukera moztea, orduan botako naiz piztinara eta igual galdera improvisatu behar dut momentuan. Agian bada pixka provokatiboan ere galdera, baina nahi dut baita ere espertoen iritzia entzun puntu honetan. Orduan, pixka eta nintzen pentsatzen, ez jo? Guk hemen gela honetan gauden guztio badugu bisio bat, ez? Petrak azaldu dugun hori, badakigun nola nahi dugun jun. Eta asko diskutitzen dugu horra nola iritsi. Baina orain ere galdera da zergatik. Zergatik oso modu humilean, pentsatu eta jarri gaitezen danak horri zuri baten, gure sentimendu romantikoiek euskara hizkuntza txiki batekiko, pentsa garela bolof hitz egiten duen persona bat Euskal Herria itzuli iritsi dana, edo hemendikan 50 urte barru gaudela, eta zergatik hizkuntza txikiak gorde. Agian hori hola galdera, nire guztiz ADN-aren kontra dijoan galdera bada, baina nahi dut, nik nire erantzunak ditut, baina nahi ditut baita ere zuenak entzun, tokatzen zezkian izketaldietan, ni atzerrian bizi naiz, eta askotan etortzen zai jendea, baina ze funtzio daukete hizkuntz txikiek? Eta, klaro, nire argudioa beti dira romantizismotik, edo ez gurea da, edo gure identitatea, eta, baina gauza horiek aldatzen doaz. Ze ematen dio hizkuntza txiki batek gure gizartari epe luzean. Eta igual, nahi dut galdera hori hola bota, abertza atatzen den, ez? Galdera... Datorren urtean, igual, tur daiteke galdera egitea, askoz galdera interesgarriago egiten ditulako, Zuk erantzun nahi duzu edo? Nik Imanole komentatu duenak, igual erantzuna, nik kuriosidadea daukat Petra zerk erakarri zuen euskerara. Da igual balio dezake loturak kanpotar bat euskerara nondik eta zergatik etorri den? Baina, irok erantzun barreko galdera da, Nire kasuan, egia esan, ez dit inoiz galdera horrek egin nire buruan
bueno, pertsonalki, orain bai derrigorrez profesionalki edo, baina niretzat hasieratik guztiz normala zen. Ona etortzen nintzen hasieran, bueno, pixka oporretara, baina ja jakinda 80ko hamarkadan. Ja, banekin hemen zer gertatzen den, garai horretan batez ere, eta orduan, ez nintzen inoiz zalantzan jarri hemen jendea euskeraz hitz egiten dutenak. Hau izan niretzat, hor deskubritu nuena, ez nekina, baina iruditu zitzaidan guztiz logiko edo naturala eta arrunta. Eta niretzat hori gaur egun arte jarraitzen da. Eta nik aibez inoiz ez nintzen maite mindu euskararekin gorrotu dut hori egia esan. Jende askotan, naiz eta ni erados nago, sentimenduak jokatzen dute, eta nire kasuan bai ez, baina azalpen horrek romantizismoa edo ez zitzaidan inoiz gertatu, eta ez nintzen inoiz sentitu Jose Polita edo hizkuntza da. Gehiago zen, ikusi nun herri baten nortasunaren barruan askoz gehiago, aukera gehiago dago lantzea nola nahi duzun gizartea, zure auzoa, zure lagun taldea edo zure inguruko gauzak. Ni etortzen naiz herrialde oso handi batetik, eta naiz eta ere lurraldeak daukate bakoitza bere ohiturak eta kultura eta dialektuak eta janaria eta bar, baina hori guztia nolabait estalita geratzen da edo difuminatzen egiten da estatu edo herrialde egitura handi batean, eta nolabait galtzen zara kolektibitatea edo galtzen zara kolektibitate zentzu horretan hain handia delako. Eta niretzat horregatik guztiz iruditzen zait oso errakagarria, oso naturala, oso normala jendea hizkuntza bat hitz egiten badu, eta herri sentsazio edo gizarte sentimendu, kolektibitate sentimendua daukana, hori berez ematen du berme hori bizitzeko eta lantzeko eta garatzeko, eta gaur egun artean, nik ere Alemanian askotan galdetzen didate, zergatik literatura euskeraz, orain Kataluniarekin gauza bera, zergatik behar dute hizkuntza berezia, garrantzitsena da elkar ulertzea, eta niretzat benetan arrotz egiten zait zalantza hori. Nik ez dizut munduik deskubrituko, baina zintzua bintzat izango naiz da. Ni euskalari gabe ez naiz ni. Nik alde horretatik bizi izan dut beti euskara, eta euskararekin berarekin baino gehiago maitemindu izan naiz euskaraz egin izan ditudan gauzakin. Bertsolaritza, eta bai erromantizismo aldetik, bai identidadea, eta abar hortik bai, gero praktikotasunetik ere bai, nik euskaraz egiten ditudan gauzak gaur egun ezin ditut beste hizkuntza batzutan egin. Eta gero aparte hizkuntza txikiek edo kontu minorizatuek beti erakarri izan dute. Ez hizkuntzetan bakarrik. Hau da, larri edo ahul dagoen gauzek askoz gehiago erakarri izan dute, olgura handiarekin dabiltzanak baino. Beraz, alde hortatik, ni irakasle bezala ibili nintzenean ere askoz nahiago izaten nuen baldin manaukan Marokokoa eta bestea Saharakoa, konturatzen naiz, entzuterako orduan Saharakoari askoz harreta gehiago jartzen niola. Eta da, entzuterakoan bere herrialdearen berri, bere hizkuntzaren, bai, zan pixkat, kultura, ahulak edo txikiak askoz gehiago erakarri izan, horregatik nabil ni mundu honetan.
Bueno, Jokinek esan duen moduan, nik ez dut euskara barik nire burua ezin dute imaginau. Bueno, hizkuntza denak dira importantiak, txiki, zein handi, eta denek daukate beraien zeregina, eta hori da esatea bezala, eta zergatik ez gara dano berdinak, eta zergatik ez dugu dano berdin pentsatuko, edo berdin bizimodu bera izango, edo azkenean desberdintasunean dago aberastasuna. Eta orduan, hizkuntza txikiak beharrezkoa dira hizkuntzen ekosisteman. Beharrezkoak. Bestela, aberastasunik gabe, aniztasunik gabe, oso aspergarria izango litzake mundu hau. Idoian hildotik erantzungo nizuke, asko hitz egin da hemen sentimentuez, baina nik uste horrek arrisku bat badaukala. Eta da, gaur egun, Euskaldun herriak baino gehiago esaten dutenez, ama hizkuntza ez dute euskara. Orduan, hoiei ze sentimentu eskatu behartzai eta ze atxikimendu euskararekiko. Oain, nik uste hizkuntza ekologiak eman dezakela pixkat, idoiak esaten duenaren aldetik, hildotik, erantzun bat, ez? Ez dakize animalia espezie galtzen baldin bada, danok eskatzen geha, eta danok gaude biodibertsitate horrekin keskatu, eta gauza bere izango litzake hizkuntzetan ere, ez da? Eta, bueno, hizkuntza bakoitzak mundua ikusteko modu bat ematen baldin baigu, hizkuntza galtzen den horretan, mundua ikusteko modu hori galtzen da. Eta idoiak ondo esaten duen bezala, dano berditzen gara, eta globalizazioan, berdin izango zaizu momentu batean Euskal Herrian egon, edo Moskun egon, edo nik ez dakit, Kolombian egon. Erantzun dizudan. Nahi izan dut ditzat. Josunek esan dauanaren hildotik, ez da nik daukadan kezka bat, somatzen dutena gerota gehiago, eta uste dut hortik doala, ez da, azkenian euskara zergaitik, ez? Romantizismoa itzatzen dugu, identidadia, baina hori da igual, nundik gatozen badakigunak, badin badaukagulako, ez da? Gure askotan, gure kasu askotan, euskarara iegau gara, sentimendutik, izan lehikez, euskal udalekuak, bertsogintza, eta eukidugu euskara ikasteko aukera ikastoletatik. Gaur egun bide hori eginda, gazte asko euskarara jausten da eskola publikotik. Hori kriston aurrera pausua da, baina askok sentitzen dute adin batekin inposaketa baten moduan. Beraiei ez jakielako eman, ero bere gurasuei ez jakielako eman, ze hizkuntzatan ikasi nahi duten aukera hori. Orduan guk aukera moduan amestu genduana eta realidade bihurtu dana, DBH-ko edo batxilergoko gazte askok euskararekin ez direnez ondo komunikatzen, ze adostasunian egongo gara, segun nun D eredu horiek eta B eredu horiek ez dutela emaitza onik edo nahi bestekorik ematen, ez dira eroso sentitzen, orduan ezin dira maite mindu eta ezin dira ez dute gozatzen euskararekin, eta orduan sortzen ari da gerota gehiago diskurtso bat non euskara ikasteko aukera doain bihurtzen da inposaketa bat. Nola egingo diogu horri aurre, danon artian eta danot bat eginez, porque realidade hori nik somatzen dut, igual eleatzen ezain beste, baina DBH-en eta batxilergoan nik gerota gehiago entzuten dutena da eta sarri topatzen dut nire burua kostata erantzuteko, ez da? Gero, horrekin lotuz, kezka, hau, hemen konpartitu, eta gero ikusten dut adibidez, Euskara Aventura moduko esperientziak, hoiek ahalduntzen badituzte gazte batzuek, gero gazte hoiek baldin badatoz, eskoletara, ero dagokien tokira, mezu, beste mezu batzuk ematen, igual hortik jo behar dugula, ze askotan, helduok esango dugunak be, ez dutzie, hainbeste importauko, ez da, kezka ea zuei bebai, berdina gertatzen jatzuen, ez da, inposaketaren diskurtso hori. Berriz ez altxa, niretzako eskerrik asko zure azkenengo komentario honengatik, ze bai iruditzen zaitela dela pixkat nik esan duten zergatik galdera horri nire iritziz erantzunean diversifikazioa behar dugu. Eta horren faltan gaudelako, hori dira gaur egun ditugun sintomak. Orduan, lehen Gorkak aipatu du, igogailu soziala, hori bada zergatik bat. Horrek erakarri dezake jendea, baina ikuspuntu praktiko batengatik euskarara, ezta? Ze gehiago ditugu?
Osea, azkenean, romantizismoa, identitatea jokin zuke aipatzen zenura, nik uste gela honetan denok dugula bat hori barruan, baina igual hori, hemendikan 50 urte, bi belaunaldi barru, ez dago. Orduan, zergatik berriak topatu behar ditugu, ez? Eta nik hor, zer apuntatu dut, bai, ez dakit zeinek esan duen, dibertsitatea galtzen da, eta bar, nire lanagatikan nik atzerren pasaitut azkenengo 8 urteak eta lanagatik bidaiatu behar izan dut munduko txoko ezberdinetara, non beti, automatikoki, denean dudalako, jokizu bezala, minoritateen bila juten naiz, ez? Nire lanak ez du minoritaterekin zerikusirik, baina bai radarra daukadala hor. Ikusten dut, leku pobre askotan, hirugarren munduan, behaien hizkuntza txikiak diala traba bat, behaientzat, garapen ekonomikoan aurrera egiteko. Orduan, lehenengo gauza sakrifikatzeko prest daudena, dia behaien hizkuntza txikia, nire SMA jakin dezala ingelesa. Ze horrek emango dio lanpostua, Afrikako edozein herrialdetan edo frantsesa. Eta Ameriketan, ketxua eta gaztelania. Orduan esaten dut, bale, munduan, ez? Hori baldin bada tendentzia, guk hemen gure behar guztiak asetuta ditugulako, badaukagu luxua gure hizkuntzarekiko ardura bat izateko, ez? Baina epeluzera begira, nola konbentzituko ditugu hemendikan 100 urte barru egongo dian gazte horiek, ez? Pixkat horra hain naiz erantzunen bila, ez? Zer, nondik? Eta, nik ditut bi erantzunak, edo romantizismoa eta identitateari ematen jogu zua eta beti mantetzen dugu hor fuerte, edo sortu behar ditugu beste behar batzuk. Eta hori nahi nuen entzuna, norbaitek ideia. Nik eskolako zuk aipatu duzunari buruz, esan nahi nun, lehen atzenen alian hitz egin dugu gazten lan perspektibei buruz, ez? Eta usut hor dago niretzat gako bat, eta nire seme eta beraien belaunaldian ere ikusi nun, oso argi ikusten dute gazteak euskera da zerbait eskolan dauden bitartean existitzen dela eta gero ondoren ez da existitzen. Eta existitzen da nukleo txikitan, baina gizartean, hasteko unibertsitatean oraindik nahiko karrerak daude euskeraz, baina lanbide heziketan eta besteko formazioetan ia ez da existitzen, eta existitzen bada, gero lan mundura salto egiten duzunean, asko zailagoa da, ez topatzea leku bat nun egiten den lan euskeraz. Eta usut, eta lan mundua, baina lan mundua eragina du gero nola, ez dakit kotxe bat erosten baduzu, edo banku kontu bat irekitzen badituzu, edo seguroak kontratzen baduzu, zein hizkuntzan mugitzen zaren, ez? Eta nik uste realitate hori ikusita gero bizitza eta gizartea ez da euskeraz gertatzen, motivazio berezi bat behar duzu, ez horrekin jarraitzeko, eta ondo da motivazio hori bilatzea eta sortzea, baina berez ardura da, eta horregatik naiz ni hain implikatuta helduen egoerarekin erantzuna helduak eman behar ditugu, ez gazteak, helduen mundua euskeraz funksionatzen ez den bitartean, eta horregatik Jon Sarasuana lan eta bizi, niretzat hor dago erantzuna, ez bizitza normala euskeraz funksionatzen den neurrian askoz simpleagoa da, zuk eskola ikasi duzun hizkuntza erabiltzea zuk bizitza nahi duzun lekuan, ez zure lanbidean edo zure lagunen artean. Eta bakarrik hitz bat inglesaren eraginari buruz, nik usut justo tendentzia horren kontra jutea merezi du. Ondo da jendea inglesa jakitea eta gero eta hizkuntza gehiago, baina ez inglesaren alde sakrifikatu beste hizkuntza asko, ez zen hor
munduan, inglesa ez da edozein hizkuntza, da potere baten hizkuntza, eta dun hor dago hizkuntzaren potere bat beste hizkuntzak ordaintzen dute prezioa, hizkuntza bat aurrera egiten duena. Bueno, utzin bat dugu. Denbora agortu zaigu, pasagea denboraz. Bueno, Petraren hitzekin ze utziko dugu, nire ustez importantea da hori, eta bueno, igual da nik tengabezea askotan aipatzen duen gauza ez, pixkat batzuetan gaztei buruz igual gutxio hitz egin eta helduei tokatzen zaigu guri buruz hitz egitea, eta karri ditut apuntatuak bai, bueno, behin baino goiotan ere agertu dan Kike Amonarrize iaz aurkezpen batean entzun nizkion hitz batzuk, berak esaten zuen, gure belaunaldiaren ardura da hurrengo belaunaldiari baldintzak eskaintzea ezagutzen duten euskera hori erabiltzeko. Hau da, gure ardura da baldintzak eskaintzea jarraitzeko, adibidez, lan mundua euskalduntzen, ez? Eta gazte baten hitzekin, gauza bera esaten, baina gazte baten hitzekin bukatzeko, iazko udalerri euskaldunen egunean, hau Iker Salaberriari irakurri nion, gazte batek olako eskaera bat luzatu zuen. Desbrozadora pasatzeko euskeraz, eurak euskeraz eroso ibili ahal izateko. Hau da, helduei eskatzen ziguten desbrozadora pasatzeko, beraiek euskeraz eroso ibili ahal izateko. Bueno, nire aldetik horrekin bukatzea, eskerrik asko denei, eta orain pixkate agurra edo iteko ainarak emango ditugu. Bueno, eskerrik asko etortzea gaitxi, datorren urtean sasoi berian gordetzeko agenda, holan emakumean eguna pasautakuan ero, 10. izango dela, berez izango dela, hor agendan, aste hori pizkat gorde. Eskerrik asko etortzea gaitxik, eskerrik asko zuen hitzaldi zen gaitxik, eta hoi mai inguruan gaitxik, eskerrik asko Jaime, beste urte batez moderatzailearenak itxe gaitxik, eta bueno, badatorren urtera arte.